Hemen gaude, Urdazuiko arrobian, eta beraz hau da, duela 60 urte hasi zen arrobia, hemen hasi zen. Uztaila 14ean izan zen hemen leherketa bat, hemen justu behan dugun leze baten agua dekizuena, eta horren ondorioz hasi zen sozalkerdi. Hemen go lezeak, hemen gure ondarea babesteko. Hemen arrobi honen ondoan ditugu Berroberriako eta Alkerdiko lezeak, eta horiek dira leze batzuk zinez ja babestu erdienak. Ze Alkerdi da Nafarro mailan Paleolitiko garaiko hormako irudiak dituen leze ezagun bakarra. Ikusten duguna da gobernuak hemen ez duela interesik ikusten gure ondarea babesten. Ze badak jakin dugu nahi diola Marmolez Baztani berriz leherketak emateko baimena eman. Alkerdikin egiten duguna da alde batetik edo evento batzuk edo mugimendu batzuk sortu, adibidez gaztainada egiten dugu eta holako gauzak dirua biltzeko, ze bestalde agera legalki mugitzen abogaduekin, ze ikusten dugu ez dugula bat ere laguntzarik gobernutik partez, eta orduan bakarrik gaude holako enpresa handien kontra. Thank you.